Euskal Herri zen etxen da lehenengua, gure horretik batzuk egin izan dira eta besteak beste deban ere egin dugu. Piskat honen antzeko prozesu parte hartzaile bat. Eta honen helburua da herritxaroen artean hausnarketatxo bat gauzatzia eta hausnarketa horretan helburu batzuk begira jartzia. Parte hartuko horretan guk ere gure aletxu ipiniko dut, baina danon arteko ekarpen multzo bat izan beharko da, danona izan daixen eta danontzako endaigun. Baldin bagea, eta baldin bagea, gea, danok bakoitzak bere eremuen etxen doalako. Datuik ez du emako, datuak izatea loko gotzak, interpretatzekoak, eta, en fin, ez dut uste importantia dianik momentu honetan datu zetan ibiltzia. Baina zango dugu, bi datu izango txut. Ezagutza aldetik eguneko 80 bueltan baldin bagabiz, eguneko 80, 10 eguntreko erretik 8 euskaldun baldin bada, erabilera eguneko 60 gaztaltzen. Eguneko 60 buelta horretan. Arte batzuetan, zorionez, gaztietan, umietan eta datuak ezateu eguneko 80 bueltia dala euskeraz bizi diazenak, euskarazko erabilera dakaenak, eta horrean, beste hainbat herritxan gaztien alor hori ahul dagoen moduan, guk esan dezakegu, zendu, behan ibiltzen zako, oroar errexan badakola zerik atzeman, badakola zertan jardun, baina gai guztietan bezala, gure euskeria, gure gaixa identifikatzen duen moduan, iruditzen zako, parte-hartze prozesu honetan, hartu behar dugula parte, euskararen inguruan lanian gabiltzenok, euskara ekartetik gabiltzenak, udaletxeko zerbitzutik gabiltzenok, ardura politikoetatik zabiltzenok, baina baitxare, importantia da, euskararekin, edo euskararentzat lanian estabiltzenak ere parte hartzia prozesu honetan. Hori da oso garrantzitsua. Merkataritzan dabiltzenak, kirolian dabiltzenak, kultur bestelako kultur ekimenetan dabiltzenak, horretanak gustatuko litzaiguke parte hartzia prozesu honetan, azken baten, behaiek gaur egun euskarazko erabilera berdin badakae, behaiek izango dialako arduria hartu behar duenak bisa, etzi eta etzi daunko mutrikun, euren jardun horretan euskaraz funtziona dadin. 10-15 urteko mutriku euskaldun bati begira. Baitxon sorreratik be, azkenen gurtietan entzuten da modun da, euskerian erabileria datuk eta, euskerian arnazgunik dienak edo herri euskaldunetan ikusten da euskerian berakadi dagoela, pixkat. Eta kezka horrekin sortu zen baitxo, horri aurre itxeko kezka bateaz, eta handik edo hemendik ia zelan algendu nahi. Eta ikuste gendun, herrixen egon aldala jente pio da norbanakuek edo eragile izen aldizenak, gizarte eragileek, horri buelti emoten lagundu aldotzenak, ez? Euskaltzaleon prozesu parte hartzaile pintzen dugu, baina euskaltzaleon horretatik aratago junbidera pixkat eta helburu da herriko aldan jente gehixen esparru ezberdinetako batzia eitxago esan prozesu parte hartzaile honetan, ez? Mutrikuko euskaltzaleak trinkotu eta saretzia, bakotxa beren konture bilibiaren batzi eta zer alda ikusteak. Mutrikun euskararen erabileraren baitan egun dauzen egitasmuk edo etorkizunin egon lehikezan egitasmuek irudikatzi eta erabakitzi danon artien zer aldanek eta mutrikuko euskaltzaleek nola antolatu erabakitzi, ez? Izango zen. Txotik ibili gara gauza batzuk eta itxen eta udalazioa elkarlani eta kaso batzuetan, baina azkenin zenbat eta jente gehisa egon ingurun, ikastetxeek diela, merkatarizek diela, kirola duen, aizialixek, tanetatik ez. Otzaian 18, martxuan lau eta martxuan 18.
Amabostian behin, bai, topagunetik etorri zanak berak eskun, tartetxu bat egotia importantia dela, eta orduan, amabostien behin, 3 orduko saioek esango dira, 10-tatik ordu batetara, 3 ordukoek, tarte oso dinamiko izango da, eta tartien maiketako edo lutsu bat egongo da. Eta, taldeka, pixkat funtzionoko dugu, eta hor, 3 saio horretan, helburu ezberdina, oinarri soziolinguistikoek eta azalduko dira, pixkat, partekatuko dugu euskaltzaleok daukaguzen kezkak, eta ikusiko dugu hemendik 10 urtera, zelan irudikatzen dugun mutriku. Zelan ikusten dugu hemendik 10 urtera mutriku, eta zelan ikusi edo pixkat hori ez, euskerien arluen beti behar. Aurkeztuko guz, eta zer bihar dauki esan identifikauko guz, horrek zelan indartu, eta ikusi, lehentasun eskuek zeintzuk izen lehik esan bai, itzu ditzuen eta nazi biharren sakatzen, igual, ze esparru izen aldien, lehenengo eragin bihar izenak, edo. Eta, elkartzen garen bakotxape bai, nun aldaben eragin, ez? Ikusi, ez dugu ipiniko gai bateaz zer ikusirik ez dauken pertsona bat, horretan eragitzen, edo bakotxak dauken motivazio aldetik bai, nik aldot honetan eragin, edo ez. Gero, ekintza batzuk proposatuko dira, aurre duteko, eta gero 3. saioen, hoxe ez, ekintzak zehaztu, eta zelan antolatuko garen mutrikuko euskaltzaliek, edo bertan batzen garenako, batzuk erabakiko da, baitxon inguru eureratuko gara, beste batzuk egun puntualetan ibiliko dira, baina bakotxak beran esparrutik eraginde eta beti danok koordinazio puntu baten egon da edo saretute egon da, hori da azken helburu nagusisia, danok saretute edo koordinaute egotia, euskerian egoeriak buelti moteko, ez?